Hemen jende asko mogidu da tabernatan, ez da? Bai, hemen asko. Gero epini bondo, epini bondo. Ze hor behan bere fondea egoten zen, da fondan bere... Eta Pedro Juanena, da Julian Txena. Julian Txena txuletak. Julian Txenako... Gaur egun bere ondino badeko txuletatarako, ez da? Julian Txenako txuletak egin hor txikito maiabiak eragiz izan zerai, Julian Txo zara. Horrek egiten zera hor txikito maiabiak David Landa. Bai. Napi, hemen txai dagoenen tio. Tio, David. David. Ari, Girolesi, da, zera, beste hilaria zera, zarreoti. Horrei, ermitetan jote zen, txuletak hartute. Kulti telan arretaban, egurra zuen. Egin delek egurra zuen, da egin Brasia. Da pini telak, da txilin ganin osoik erre. Gozoan erre, horze txikito maiaia, nebe jandana. Izaiatzek, gero tegin ganien erreta, ez da San Cristobale, beko izaiatzek txuletan gereta zelan janda, gure mamak, antxoak kipuliaz da biragrez horrezu azpinik azulan, antxoak, da gero tegin ganien txuleti erreta. Horze txikito maiaia gertatzen tela ganien txuletak.